Bueno, batetik gara interesante egiten zait. Faltan botatzen dut gogo eta gehiago egotea, komunikabidetan eta jendeak idaztea, gauza diferenteak, planteamendu berriak egote eta bar. Uste dut alde hortatik ez dela aro berri bat. Hasi, oraindik hasi. Baina nahiko sektarismo handia ikusten dut. Alderdietan, alderdi guztietan, egunkaritan ere bai, sektarismo handia, zeik baina ez dagoela hemen planteamendu berrien eta ideia berri batzuen zirkulazioa. Hori falta moduan botatzen dut. Eta bestetik, bai dut zei, ba, bueno, Ezkerra Abertzaleak gauzak aztertu behar dutula ondo eta nolabait estrategia jo behar duela. Ezkerra Abertzaleak egin duena izan da, estrategia propio bat garatu du nolabait eta arekin zeukan zama aurrak entzeko eta arekin bukatzeko, baina orain esparru honetan nola kokatu eta nola jokatu hor estrategia berri bat egin beharra daukala. Ni iritzi zaitu behendik estrategia independentista bat ez duela osatu Ezker Abertzaleak, ez dakit osatu nahi duen edo ez, eta gero jo behar du Ezker Abertzaleak eta independentzia espiritua daukaten alderdiek, PNV bezala jo behar dute estrategia global bat osatzera, herri bezala. Zer gauza bada, nire alderdi politikoak izatea, bere estrategia eta bezala, herri bezala estrategia global bat edukitza eta subjektu politiko bat sortzea, ezitza eta aktibatza. Hori ja beste kontua da. Eta hori ja ikusten ditut utxuneak eta bar. Eta, bueno, oraindik egia baita ere eman behar zaiola denbora, Ezker Abertzaleari hori denbora gutxi izan dugu, ezta? Baina, nahi egitzen zait, PNV-ek duela 35 urte hartu zuen bide instituzional ura, orain ari dela hartzen, berriro, Ezker Abertzalean. Eta alde hortatik berritasun gutxi ekarri duela. Iritzi zait errezeta zaharrak ari direla errepikatzen. Nik esaten dut, hemen 35 urteko bide instituzional horrek ez du ekarri ezer independentziari begira. Eta demostratu ditu bere mugak, ikusi da, oso argi izan muga dituen, Ibarretxeren plana, hor dago, kajoi batean gordeta, eta hurretzen, independentzia izan estatutu berri bat, kajoi batean dago, mugak, Kataluniako estatutu berriak, mugak, ikusi du, pum, pum. Eta aspaldi izan zuten, Elorrietak, Elakoak, Egibarrek, eta izan zuten, Lizarra Garaian estatutua agortua dago. Orduan, agortua dagoen estatutu bat berriro, bizi berritzea orain, hori dut izan niri, ba, dala errezeta, zahar bat eta independentziara eramango ez gaituena. Alde hortatik ditu nik zalantzak.